etorri gamerauntxira! Gamerauntxiak Euskal Bideojoko zaleen elkarteak naiz irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Ongi etorri Gamerauntxiaren laugarren denboraldiko 34. atalera, 83 ia guztira, eta dakizuen bezala, astero Twitchen kanalian egoten ga, Gamerauntxiko Twitch kanalian, bosterdiotan, eta gero, hau naiz irratian, FM-tik, domekatan, igandetan, sortziretatik aurrera botatzen da. Txapa irrati izan bebagare, eta gero gure saioak ikusi dentzuteko horren ostian, badaukez aukera, ebooks, Peertube, YouTube, Spotify, eta bar. Gamerauntxia komunitatean berri izatean nahi baldin badozue, badokazue gamerauntxia.eus webgunean sartu eta han interaktuatzeko aukera, eta bestela Gamerauntxia bilatu Telegramen, eta hangare berreundaka pertsona eztabaidatzen, eta bueno, batzuk esaten dozte, nahiko talde aktiboa suertatzen da batzutan, edo zein zalantza iruzkin ero baldin badokazu bota, eta jendia segitxoan hartzen dago gamua, así que animatu. Eta nerekin dago gaur, aritzez dago gaur bez, baina Lander bai, haupa Lander? Haupa, hartzaldeon bai. Ze moduz? Gogotxu izan, ez? Ia bete importante izartu gara, hemen gauz asko dauz komentetako, eta egiz izango askoaz. Ez, aurreko programan esan ginoen, ez da bain beste albiste, gauz daret danak. Hori zera, bai, betiko lez. Salike, hori da. Faltea nien, gero irratzaia amaitzen da, eta horrazten dira albiste danak urtetan. Gelitxu barik. Bai. Ez dakit, zehose daukazu nola botatzeko lehenago, eta bestela esartzen gazu zenean albistetara, potentzik aurrera goaz, ez? Esan dugu moduen, gauz asko dauz. Oso ondo, barrura. Albistea! Atal honetan, bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu. Bueno, hori ikusi duzue gure gidoia, Lander egindakoa, zuzenean, ikusteko ez dugula tramparik egiten, baina, lehenengo albistea da ekainean datozen gauzak, ez da, Lander? A ver, bota. Bueno, zen azateko suabe hasiko garela, ez da egize bez, baina betiko lez, jabete hasik eran, jabeteko estreinaldi handizerik ingo dutxagua. Egize da, ekainien ez dauela joku nagusi esango dugu askorik, bestelako joku batzu dikoguz, adibidez, DLC handize datoz, birmasterizazio edo remaster interesgarri zebe bai. Baina, danetari dikogu eta horrek ez dago esan gure bez, ekainien jasoko dugu zen, gauze bakarrak izango dizinik, ez da? Azteko eta behin, ekainak 4, bizer bertan, aste hartien, Destiny 2 azkenengo uste dut dala bentseta azken DLC handize jasoko dugu, ja urtik eta urtik dara guz Destiny 2gaz, eta moten dugu bukatzeko asmoa gazta bizela. Alan dabe, azkenengo espantzino, The Final Shape izenagaz, nahiko luzi izango dara moten dugu, ze 3 azpi atal euko duz barruen, lehenengoa iko uste itxuko da, eta astionez, baina datorren astien emongo dutxi azikiriri, lehenengo edukizek eurek esterniko dire, eta gero kampaina moduko bat irekingo dutxi datorren astetik aurrera. Eta horren ostien, 2025 arte beste bi kampaina jasoko duguz, Revenant eta Heresy deitxiko dira. Eta, betiko moduen, Destiny 2 DLC-ek historizo edo kampaina barriz egetzen dabe, gero bertan gune barrizek, armak, armadurak, etxain nagusizek, eta barrez guza piloa gehitzen dabez. Orokorrien, betxet iragurtzen ibin azena gaitzik, nien oso Destiny sali, baina jentiek beti epatzen deutala espantzino hon bat, gero eskaz bat, beti ziklo horretan da bezala sartunde, eta oingoan azken hau ganorazko aizen bierko zala moten deu. Historizo aizteko erabiko dabe, pertsonaia klasiko asko bueltiko dizela moten deu. Orduen, arrakazta pila auki dagoen joku da Destiny 2, jente pila batzen deu tiro joku honek, eta suposatzen dut, holan jarretxiko dabela. The Final Shape espantzino hau, PC-erako, PlayStation 5 lau, Xbox Series eta Xbox One-erako estreniko da, esan dugu moduen, bizer bertan. Bueno, Destiny bastante joku emoten dago, ez? Nire ustez, ia gratis egondan joku bat da, ez? Bentsate oparitu ero ez dakite zebenen... Ez da, oinarrizko joku bera doakoa da, eta gero DLC da, ja ortoaz kobretan, ez da? Vale, baina, badako komunitatean jendia, ez? Azken finien, ibiltzen da jenti, eta nik uste dut, arrakazta pila auki da, azken urtiotan, hasik igual, bai izan flojotxu hau edo esango dugu, edo arazo askoaz,
Baina denporigaz, hori, ja sartun dire bukle baten nun jentie arrapeta deki, azkenien. MMOa da, Warcraften moduen, edo beste hainbat joku moduen. Basango dugu denpora urtzen barrein etxesa bizela, baina askori hori guztetzi daki eta hortxe bukle horretan murgildute ibiltzie, gustuko izaten da. Bai, azkenean da roguelike bat, ez? Zentsu baten. Bueno, baina bai, esaten dutena da, gainera dare modalitate desberdina jokuanak, eta iruko taldetxo batekin kanpainak ero misioak eta itzen ibiltzia, placer bat izango da. Ziur nago. Bai, eta azkenien hori ez, arbadurak eta batzen jutie, da beti izaten dabe, ez, pertsonaitzen estiloa eta bar saintzi eta alako gauzak. Oso arrakastatxuk izaten dira orokorren komunidaden artean. Eta beti eskertzen da alako gauza jasotzie, eta, azkenien horren beste guztien datzen joku bateri, beste eduki batzuk eitzen juti, ez. Hori da. Aurrera goaz destinatzen itzitze, eta kainak 14 jasoko dugu, Shin Megami Tensei bosten, eduki barrize esango dugu, edo pertsino barrize, hobeto esan da, Vengeance izenagaz. Ze pasetan da hemen? Berez, joku estrenezan oin urte pare bat Switcherako, baina bertsino barria estreneko da egungo plataforma nagusi guztizetan, Switcha beharne. Eta ingo da bena da, oinarrizko jokue presteu, gehi gero beste alako kanpaina bat gehitzu esango dugu, eduki barri potente bat. Kanpaina hori historizoan bertan implementeta gongo da esango dugu, hau da, guk bertan hainbat erabaki hartzen dugu, pertsona desberdinekaz, eta horretariko bategaz, hasiko dugu DLC hau izango esana, pertsonaia barrizekaz, historizo barrize, txai nagusi desberdinek eta bar. Orduen, jentiko gona ekotxu dekotxoz, ze askok esaten dabe, Shin Megami Tensei bost oso ondo onarren, bai falte jako zela eduki batzuk eta bar. Orduen, jentik asko espero daben joku berri beda, ganera esan dugu moduen, PC-erako, PlayStation-erako, Xbox-erako helduko da lehengo aldiz. Eta egiz izan, da JRPG oso txukun bet, grafikoki politxe, historizo oso sakon eta desberdin bategaz. Orduen, jenti oso posiko bat ezbe japoniarrak esango dugu. Bai, zube bai, ez? Ni bat ezbe persona sagako salien, Shin Megami Tenseisek, askotan oso zaiak dire, eta adibidez, honegaz, bosgarrenagaz askotan iragurtzen iziotez, etxai normal askon kontra, azalera hil, zauzulako prest besteri parik, ez? Igual zoazela hortik, urtean datxu hausasko borroka bat, eta beki alako abilezi berezizen bat, zure talde osoari, ez? Countera etxen dutzena, kontra arazoa, eta igual, segidun ditxetxuela da, hola. Norduen, saltasun handizedeko, taldiek eta abilezizek oso ondo ikestera edo prestetera eruten dutxue. Orduen, niri orokorrik izan guztiatez laitxua bedizinak, ez? Harina hauek. Hemen asko sartu biasa, ez, jokuan? Bai, hori da. Baina, bero, esan dutena, ez? Oso histori bereziz eukitzen dabe, euren mitologizegaz, folkloriegaz eta bar, oso ondo goten azentzu horretan. Orduen, bai guztia jatek ikustie bidizoak eta bar historizinak, ez? Joku bakotxak amaiera piloa dekoz, hor detaile piloa, eta orduen zentzu horretan oso ondo goten dira. Baina hau esan dozu dala, zera, remake bat, da? Da, esango dugu zentzu baten remasterraz, eskenien Switchetik aparte beste kontsola batzen urtean da. Baina aldi berin, hori, dekola beste espantzino txikitsu baten modukoa, edo horren txikize. Ez da horren errez saltzeko, eskenien dau implementeta joku barruen, bertsino barri betizetil ez da. Personak aso barri nintzen da, adibidez, persona bost dekuzu alde batetik, eta gero persona bost royal. Eta horrek etxe manazan, ikasturtil luzetu izango dugu, beste sasoi bat gitxute, eta hortik jotu man historizik, ez? Hemen antzeko zozer dala esan lehike. Vale, ez ikusten da grafikoki, ez? Ez da hain berria ero ikusten. Gero igual gutxieneko da laulako joku batian, esaten dut, ez dut esaten importantia dani, baina igartzen jakola azkenean. Azkenean pentsa bida hori ez da, Switcherako joku edala, eta nik uste zentzu horretan nahiko ondo ikusten dala orokorrien. Switchen bai sufritzen ban, frame rateagaz eta bar. Orduen, ganero asko lan hain badabe Atlusek eta Segak, oto bilko gala espero dugu plataforma potentia gotan. Ja. Oso ondo. Esan dugu moduen, Shin Megami Tensei bost Vengeance hau ekainak 14 estreneko da, plataforma nagusi guztizetan, eta egun berien, helduko daku PC, PlayStation 4 eta Switcherako Monster Hunter Stories, detzen dan bideojokue, dala berez, 2016 garren urtien, Nintendo 3DS kontsola eraman garrizen estrenezan bideojokuen birmasterizazioa, remasterra. Zetopeko dugu bertan, Monster Hunter saga normaletik apuru eta aldendu eitzen da, eta horren ordez denbora realeko ARPG borroka deko guz. Hori ez da apuru ikusten da Monster Hunter originalen bebai, ez da, baina hemen beste kutsu bat hartzen dugu.
Orduan, bueno, nahiko harrera naukiuan bere gara izen, eta alako grafiko oso koloretsukas eta bar, bueno, beste publiko bateri bideratute dagoela esan like bai. Baina nahiko jogu politxe eta orokorrien merezi da bena, ez beste bertxin bat eukitzie, ja 3DS atxien itzitze, betxetik gaur egun plataformatan egotia. Eta orduan jente asko eskartuko da benaz, Monster Hunterren saliek piloa dire eta geroz eta gaizat dire. Bai, gainera doka, satanetik, ez? Jokua motak beti asko aldatzen da, plataforma aldatzean be obligatzen dut aldatzera, baina esaten dut daukala bere kristonetako grafikoekin jokuak, eta gero badaukazu olako kartun rollo bat, bere pelikulea badauka, ez dakit, kristonetako unibertsua dauke montauta. Bai, guztiz, eta hori, gero adibidez, mugikortarako Pokemon Go bantzeko joku edeki bai, azkenien, oso joku japoniarra zentsu baten, da euriri guztiak moduen, spin-off pilo azaten da bez, genero desberdinek ikutut, eta bar, ezta. Egize da bai, Monster Hunter Stories bi dauela, urte pare bat estran esan PC-en eta Switchen, eta oin ekainak 14 bai jasoko dugu PlayStation 4ko bertsino barrize. Orduen, orokorren izaten dabe joku hobio dela, ganera historizoa bera ez da lotute aurrekoagaz, orduen hortik hasi zeinke ez da. Baina, bueno, pentsete bizek ukitzien nahiko politxizengo da, askontzat. Ja, bai. Bai, eta hemen Nintendo isili, baina ja, third party, eta hola, katalogoa betetzen. Hori ze da, bai, hori Nintendo asko guztiako, da batez be Japoniarrak ez, bere ganatzie edo bentsete Switcherak hartzie. Ze Japonian bertan, horredeko arrakaztie, azkenien. Bale, ondero ditzen badatxun hau atzen izten dugu, eta urrengo jokoragoaz, ze ekainak 18 zen estreneko da, Amnesian garatzaileen bideojoku barrize, zelan ez barriro beldurrezko generora itzuliko dire, oingoan Still Wakes the Deep detzen den bideojoku bategaz, eta, bueno, Deep hori aipatute, zelan ez itxasondora joango gara bengoan, alako petrolizio plataforma baten biziko dugu abentura nagusize, eta da barriro, lehen pertsonako esplorazio, beldur, bideojoku horretareko bat, horren beste guztiakona The Chinese Roomeri. Eta orokorrien oso bat grafiko potentiegaz, ikusi gendu noin, ez dakit izan bazan pasaden urteko Xboxen udako aurkezpenan, edo oin 2 urte, iragarri biela hau. Baina gogoratzeot gure artien ja guzti izinak gule, nahiko itxuruna politxeuki bala. Eta azken trailerrak bebai oso itxura ona eta go asko jolasteko, debentzit ikusteko. Hori da, ipiniko dute barrenean, badakizue Twitchen zuzenian ero bideoan jarraitzeko aukera daukazuenok, joaten gala ipintzen komentatzen ditugun jokuen trailerrak, eta gero baita albistea, webgunekoa, eta, bueno, horre komplementatzen dugu pixkat, visualki entzuten dana. Ez dozu ezer galtzen, ez ikusteagaitik, jakin, ikusteko aukera daukagula, eta askotan komentatzen dugunean, ze gabizean ikusten edo zelako jokua dan eta hori dana, badaukezuela aukera zuek bilatu jokuaren izena YouTubeen edo dana dalakoa, edo ikustia zuzenekoa bideoan, eta bueno, horre tarteka ikusi ahal izango duzue bideo bakoitza, trailerrak eta bar. Eta esan duzu bezala handek kriston itxura ona. Rollo Half-Lifeko toke badauka, ez? Gehien bat eskilarak, uran, belbelainoa eta hori da. Horregaz jokatzen hor, bai. Baina, bueno, pixkat berri itxuria eta gero amnesia kontutan izan da, ez? Bere garaian izan zala joko bat grafiko gonak zeuskanan, ere ustez, pixkat diferentia, eta hortik joan baldin badie, itxura politxa benetan. Hemen be, zitale, gure komunidadeko zitale, igual zuzenekon bat egitera animatuko da, ziur. Seguro baietz. Ez dut aipatu, baina girotxien aldetik be askorak arri doztez, bidaetuko dugu 1975 urteko Eskoziara, bertako petrolizio plataforma baten biliko gara. Eta ganera hori, bikoizketa aldetik eta dana aktore eskoziarrak eta batu da bez, orduen nahiko itxuro hona zentsu horretan. Ia zer ikusten dugun. Bai, hori da. Esaten zinuan hori, ez? Plataforma, barkatu, justo esatu gat ez dula, eta muteatu jarrian bat, muteatu do bestia, eta orduan igual tokatuko jau mostia hau. Baina, bueno, zuzeneko gauzak. Igual komentatzea berriro, ez? Eskoziako hori, aurkezpentsua. Osa, esan dozun bi esaldia. Bai, Borise, asko guzteteatela aukeratu daben girotxi bera, zegoengoan bideatuko dugule, 1975 urteko Eskoziara.
Eta hori bertako petrolio plataforma baten ibilko gara, da ganera, bikoizketa aldetik aktore eskoziarrak hartu da besoingoan, orduen alde hortatik lan nahiko txukune indabela moten dugu. Eta gogo asko entzuteko. Bai, gainera asento eskosesa dagoan potentienetarikoa, nire ustez, así que ondo. Hori izan dugun Steel Weeks etip, ekainak 18, eta hortik egun batzutara, esterneko da askontzat, urteko estreinaldiz izango dana, naiz eta estan bideojoku barri bet, espantzino bateri buruz gabiz. Esan bian ebala, igual momentuz, geixen gustau jatena, Steel Weeks etip, eta nintzen gogoratzen seseto gen, eta venga, vale. Ze, klaro, hemen takizun moduen, irratzaioan Elden Ringen da From Softwareen oso sali gara, eta bere lehenengo espantzinoa, segurunik azkena izango dana bebai, estreneko da ekaineko 21, Shadow of the Erdtree. Eta, hori azken finean, Elden Ring 1.5 bat ala esan lehik esentzu baten, ze mundu guztiz berri beta aurkeztuko dozku, ez da izango originalan besteko handize, baina nahiko handize izango dela apatzen izan dabe. Eta hori horregaz batera, historizo barrize, txai barrizek, apurotanetarik ez, mekanikak eta bar, orokorrien erakutsi dabenak oso itxurona deko, aipatu izan dugu horreko erretxaietan bebai, ez da. Baina nik ustetelan dabe, harritxute txiko dezkule. Ze, eske Miyazakin lana beti da horren ona. Seguruna, oingoan bez tozkula utxik ingo. Benetan, eske benetan, nik askotan pentsatzen dut. Zelako zaila dan, ez? Montatzen dituen eszenario horredanak, utxuneak, historia, ez? Historia kontatzen dela lekuak erabiliz, ez? Lekuen itxura gaitik, eta dana dago zarkituta, eta kontatzen dago iraganeko historio bat, eta hori guztia. Eta esaten dozu, tipo hau, ez da konfunditzen. Tipo honek sortzen danean gauza, dondo itzen da dana. Zela leike, ez? Olako pertsona batekin lan egitea. Asertatzen dago, euneko eunian dana. Esaten dozu, tio. Honekin hau jefe bezala eukitzea gogorra izan behar da. Igual guai, ez? Mirestuko dozun jefe bat izango da, baina... Bai, eta suposatxo ez dela bera bakarrik izango, ez horratzien ja talde sendoa dekola, eta biltzen ditzela bera laguntzen. Baina astakeri bada, ze azkenengo joku danak kristonak izan dira, oso honak, eta hobetzen joan dire gana denporia da. Bai, ez, bere sinadura daukenak, bentsat, ez que ez da faiatzen. Ez. Ikaragarriz, da gogo asko, esan dugu moduen ekainako 21, Elden Ring Shadow of the Erdtree, PC-erako, PlayStation kontsolatarako eta Xbox kontsolatarako. Ia ikusko dugu preview piloa eta analizi piloa segurunik egunotan. Eta benetan, gogo piloa. A ber, zen meme eta ze pertsonaia mitiko berri urtetzen dian. Nia daukat nahiko astuta Elden Ring originala, eta ez dakit, zu jolasteko asmo daukazu? Bai, baina... Berotzeko pixkatu, ose? Bai, baina pasatzen datena da, hasi nebala, amaitxu nebani Elden Ring, New Game Plus bat, joku berri plus bat, eta orduen dekotor partidia zikeran itxitxe, eta seguruenik espantzinera altzeko ordu batzuk sartu birkotaz. Orduen horrek, alde batetik gogoa ikotez, da bestetik nagizien gotezte. Ja, ni behi iguala, nire partida bakarra, inbiarrian gordero bat bukatu horretik, de hecho, faltagat bi logro uste dut. Diela bukaera alternatiboak, eta hori ondo dago, gordetzen mozu lehen hau, egiten ditzuzu logro, bertan jola ez dut, eta listo. Baina, oin zuk esaten duzuna, bai, pasabetu biako disa joku guztia berriz. Ez da berdina, NG Plus bat beti da egizagoa, ez? Nire ustez. Horbalien bai, bentsetaz ni hasi nintzen, objeto guztia dozkazo, eta... Bai, eta adibidez, uste pasen ebala, Storm Veil, hau da lehenengo ziega nagusi izango zela, eta oso errez. Baina gero hori txinean, karo, azkenien oso errez, baina aldi berien askorik disfrute barik, ez? Eurrera oso astopera da nahi hiltzen, eta... Ja. Nik ineban izan zen aldatu, bilda guztiz, dana pasaun eban, dana naukanik indarrakin, eta pasaun eban dana trebesiara, eta doble katana, godolana, eta rollo guzti hori pingin eban. Eta, txukun, diferente, bizka jolasteko estilua, eta egia dabe, esaten dozu, ia urtebete ikutu barik ero gehiago, ez dakit, jokua noiz irten zan? 2022ko otsaien, ez da, uste dut? Urte eta erdiero ikutu barik jokua, errez. Eta, karo, oine igualbe kaioa galduta, eta pixka zehoz esartu jako, etzagun. Ez, baina, epatu duzun hori ez da txarra, bilde aldatxiena eta bar. Bai, eta freskura buskat, ez?
Muntxo momentun aldatu neiken, igual junbinaz, renalaine, ez da? Hor aldatzeko estatistika danak eta bar. Izan Bueno, leike, nik ez uste dago dut oso aldatu urrun, nabala, ez, baina. bai, justo bukata, ez dakit, ez dakit. Pasatzen dozunean, azte zabe giro? Bai, hori da. Bukarako bosa hildakoan? Uste eta aukeri emote dutxule, ez? Segitzeko. Bai, segitzeko edo barri zehazteko, zango neke bai. Ez nik uste dut ingo negala dana pasatu, eta gero ingo negan aldatu, builda, eta berriz hasi, pentsatzen dut. Bueno, ez dakit. Kurioso, bez, ya dokat dana aztuta. Txatia justo norbait erabiltzaileek dino, ez da? Elden Ring pizkat luzegia iruditzu zaiezula. Eta bai, izen lehik, ez? Eunda piku ordu, ez da, denok sartzeko moduko, naiz eta asko guzte. Bai. Bai, ni ontara dedikatu nintzen hilabetetan. Bai. Eta ja. Niko galtxo bukatzeko, azte santuko porrak, honetan jota zubil nintzen, oza, denporari galdu barik, bestela noa baitzen. Eta bai, oso ondo pasen ordu danatan, baina egize da, azkenien, bigarren mailako ziegak eta baria alboratu ine basala, guztiz, esaten honek ez jarratzen baten ez eta matxiko inoz. Eta ja, derrigortu neban nire burue, maiere altzeko da, listo. Ja, Erikek bezaten dau, gutxi jolastu zebala, guztiz galdute bilizala. Ba, eske, honek ez dakit Soulse bestetan ibilizan, baina azkenean da pizka Soulsen adierazle bat, eta gainera hori da, nire ustez nahi bentza motibatzen agena da, hasieran ez dakizu ezer, sare galduta, eta azte zanean ulertzen eta dominatzen pizka jokua, horrek emoten dutzu gogu, aurrera jasegitzeko bentzan eri. Elderrik edeko nabe bai da, azikeran, claro, jokubek bideratzen dutzu Stormveilera, eta hori da bide nagusiz izango dugu. Eta orduan asko horra doaz eta hor gelditzen dire. Konturatu barik, berez, izango dugu, esplorazio asko dago. Guni edo hegoaldekoa dala. Hegoaldeko horre peninsulatxu hori gotez labinez gobertzen izenagaz. Horrek funtzio eta eman apurbet... Lingrek, ez da, ez? Bai, Lingrek da zikeri, baina gero hor behien beste peninsula moduko bat egotezan. Eta horrek funtzio eta eman apurbet alako... Bato mate txatian bilatu galeike. Hori, tutorial moduen funtzio eta eman, ez? Lehenengo mailak egoteko eta bar, orduen asko leku hori bizite barik eratxe ziren. Bai, eta gainera batzuk pasatu ingo zen Stormveil hola zuzenian. Bai. Bakarrik kaioa gaitxek eta saiatzia gaitxek, baina egisa dazuk esaten dozuna. Azkenean honedi asko grindeatu, baina ez grindeatu bakarrik farmeatzen, baizik eta esplorazioakin, ez? Ikusi hemen dago herri bat, hemen objektu berria, joateza, igotzen, holako mazmorrak, historiaren parte, eta holako gauza batzuk ikutzen azteza, eta tonto, ailegatzeza berriro Stormveilera eta beste modu batera. Hori, eta batez etopai badozun ja zure guztoko arma hori edo magia hori, eta dan aldatxe datxu. Bai, azkenean Soulsak orokorria nola die, ez? Da, hemendik oso zaila itxegat jarraitzea, ba esegi hortik. Probatu beste bideo bat. Hori da. Eta seguramente egongo da beste bat zailagoa oraindik, baina egongo da bat on bat errezagoa. Orduan, pizkat hori da bidea. Bai, guztiz ados. Barrira patzen dugu, ekainako gota bat Elden Ring Shadow of the Erdtree, eta aurrera goaz, ekainako gota bostien Super Monkey Ball saga mitikoan atal berri ze jasoko dugu. Azkenengo atan remakeek edo remastera jasotzen dugu, orduen ondo dago, ez? Atal barri ze jasotxie, oingoan Switcherako bakarrik izango da, Banana Rumble izenagaz. Eta, bueno, ezagutzen duzu entzate Monkey Ball, da lako bola barruetan doazen tximinoak, ez? Erlojupeko maila desberdinetan. Oingoan 200 bat maila agintzen dabez, lau jokalari bat ere ebiltzeko aukerie, orduen, alako festa joku, plataformeo joku bet da, oso txukune. Eta orokorren itxura politxe dekona, holan, barra batxu gotuteko bintzet. Bai, esaten daue norbaitek Whipping Peninsula, esate zingola. Hori zea. Bai. Bueno, orduan Super Monkey Ball, eta ez dakit nik noan ezagutzen, joku hau. Berez ez duzu ikusi inoz, nion bez ez, Ja urte pila daroien saga mitikoa da segana. Ganera, inoz pasetan bazen arkadea. Arkadea eratoteketek eta bar, nik adibidez Bilboko bolatoki baten edo horreko goandekot, dekera makini eta bar. Ja denbora askotik, nik esan honeke 2000 eta gitzi, 2002tik edo bueltaka da bilen saga.
Bai, eta gainera, niri joku estilo hau, ez da, nik uste komentau izan dut zuetela, balance joku bat, zeuan, pixkate erroi hortara, esan askoz oinarrizkoagoa, baina asko gustatzen jatena. Eta ez dut ezagutzen, egia bai, Sega ni bere garaian asko, baina gero igual esain beste. Zasato, ni Master System biarekin eta ibili nintzen bastante, Sonic eta rollo guzti hori, baina, hostia. Hau barritxo. Bai, hau galdu dut. Niko hartu noan GameCube-en, zagutu noan, eta esango neke bigarren azala GameCube-ekoa, ez duten gogoan. Bai, nahiko mitikoa eta, nahiko maitatu orokorrien. Oso ondo. Da, bukatzeko, ekaineko estreinaldizekaz, ekaineko 27 jasoko dugu Luigi's Mansion bigarrenan HD bertsinoa, berez Nintendo 3DS-eko joku esan, eta oin Switchera helduko da. Aldaketak itxigaz, printzipioz, 3D ezaugarri hori galdungo dugu, baina, grafikoatan hobekuntza nabarmen bat ikusko dugu. Eta betikoa, Luigigaz mamuek harrapatzen ibilko gara, kasu honetan, misinio desberdinetan sailkatut egongo da jokue, orokorrien pestitan alako, Resident Evil estiloko abenturak zirela esan leike, oingoan ez. Eta ez da justo sagako jokurin maitatuena, baina, bigarren aukera bat emon birko dako Luigi's Mansion 2 HD honeri. Bai, zalantza barik, betikoa ez, Nintendo oso ona da, eta, gero geixen saltzen den konsolia Switcha dela, normala. Daukan danakin, ni bentsat, flipau itxendo. Gero nahi da bena itxen dau. Eta asko asarretu benke, baina, ez dakit. Ez dakit, ni Luigi's Mansionen nahi zibili, bai ezagutzen dut, evidentemente. Baina etxatokau, eta ez dakit, fan asko daukan, edo... Bai, nire lehenko asko guztia, eta adibidez, gero bestetan gitzi bilinaz, hirugarrenan hasikeran bakarrekin nintzen ibili, baina oso ondo jartzen dugu jentiek, batez kooperatiboa nibiltziko aukeri egaz eta bar. Bigarren hau justo ez da oso maitatu orokorrien. Gero ondo gongo dala, joku moduen zutin izune. Entretenitzeko ordu batzuta oso ondo gongo da. Baina ia aldaketaren bat edo beste dakarren, bentsete azkenengo, protxe hori emoteko edo betxeko asmo horregaz. A ber, itxen daren redentzio hori, ez? Bai. Eta, ikusi ditugu, hainbat joku berri etorriko dienak ekainan, aukeratu zure abenturaz, danentzako dago, eta hortik pasatzen gara aurkezpenetara. Ze aurkezpena potente etorriko dira horten, ez da? Bai, danetari dikogu, ez dut esango inoz baino gehiago, baina bastante bai badauz, batez behin di bideo jokuenak. Orduen, astion hasiko dizelez, honena errepasetan hastia, egute gitxue, ia zer egongo dan, zer duten segunetan. Hori da. Así que lehengoa Leicester, ekainak 6, osteguna, eguena, eukiko dugu zazpiretan Guerrilla Collective-en zuzenekoa, Twitchen eta YouTubeen ikusteko aukera egongo da. Así que apuntatu, ekainak 6 zazpiretan, YouTube eta Twitchen Guerrilla Collective. Hori, igual esateko, errez autopetako gure webgunien dugu zerrendatxue, orokorrien esteka danakaz eta ordutegi danakaz, bertan ikusi aldeko duzue. Eta, Guerrilla Collective-ena, ez da horren ezagune, urte asko dara ez berez, ja, veteranotxu da lasan leike, baina egitze da, indie jokuek biltzen da bezalez, azkenien hemen The Mix ditzen da talde bat dagoatzien, bat garatzaile indiko osatute. Jokuren bat edo beste interesantik egoten dire, bertan adibidez New Blood dau, ultrakilleen eta beste baten garatzaile, orduan seguru zozer interesgarrez ikusko dugu bertan. Bai, hori da. Hori Ibai etoko jako ez da, Ibai osi ultrakill, así que igual adi egongo da aurkezpenera. Eta horrekoa, bai, esan. Ez, oin hori sosketakaz gabizela gainbera ontzian, asmoa astero bat eitxie da, edo bentsete kodiek irauzien duzkun bitxartien, etxen jutie, osea, egon adi gure sare sozialatara da bertan euko duzu, parte hartzeko aukerien. Normalin pezerako jokuek izaten dire orokorrien, baina ia beste kontsolatakoak lortzen dugu zen. Hori da. Eta, urrengoa izango zen, ekainak 7an, Summer Game Fest, 11etan, eta, noiz ikusi izango duzu, esan dugu, barkatu. Ekainak 7an, 11etan, YouTube eta Twitchen baitza. Eta, bertan daukazu, esan daben bezala landerrek, danetan egongo da, esteka, zuzenian eginda tokatzen dan lekura. Orduan, ez daukazu besterik, albiste honetan sartu, lagatzen duzue, pineatuta ero anklatuta zuen
Ainguratuta zuen nabigatzailean, eta egunak tokatzen doia zen enean, 6an tokatzen danean sartu, 7an, 8an, eta joango zate ikusten danak, bai, orduan. Summer Game Fest, badakizue, Bandai Namco, Capcom, Sega, eta, bueno, badare, olako joku batzuk, eta ez dakiz espero dozu gehien hemendik, Lander? Suposatzeo Kojima pasiko da bertatik, Death Stranding bi erakusteko, Jeff Keighley antolatzaien lagun hona da, eta beti biltzen da hortik. Bestela, bi orduko aurkezpena izango da, oso luzie, iragarki pila hongo dire, ez iragarpen, sino iragarki publizitateena esan nahi hot, ze beti zatzen da zolakoak, orduan luzeiz izango da. Eta pixka berandu, ez? Bueno, ostirala da, baina, bai. Ordu batetan bukatuko da, osake, bai, azken finean, honek luzetxuk izaten dire, baina, bueno, bertan aipatu da, bai, adibidez, metafor fantatxio gongo dala justo Shin Megami Tensei garatzaien joku barri ze, oso itxurona dekola, eta gongo da, sustekoren bat edo beste, seguru baietz. Hori da. Eta baita dana berandu izango da Day of Devs, kainak 8an izango dala, larun batean, hori gaueko ordu batetan hasten da, eta, ez dakit. Parero indie jokuena, ez? Double Fine eta I Am 8-Bit. Hori da, horrek talde bizek antolatzen daben, ekitaldize da. Eta horrek horren oso ondo goten da, indizek dire, baina nahiko joku txukunek erakusten dabez, orduen jarratxik aukeri badeko zuen merezi deu. Baina esan dugune, kainak 8 gabeko goizaldeko ordu batetan, ez da ordurik aproposena. Honen laburtxoagoak izango dira? Bai, nahiko laburtxik izaten dira. Eta laburra izango da, pentsatzen dut Devolver Direct, ez? Devolverrenak izaten dira gainera bastante berezixak, itzen dabe antzerki moduko bat, bentsate, ez? Azken aldizan. Eta, ekainak 8 ordu bisetan izango da, baita, orduan pentsatzen dut izango dela, honen ostian, ikusteko aukera izango dugu, eta zuete pixkatekin ez da belka zapalduko. Ez, kasu honetan, Summer Game Fest, Day of the Dead eta Devolver Direct hautan apatera doaz, elkarregaz antolatu dire. Zuzenean, ez? Hori zera, bai. Hori da. Eta, orduan daukozue jarraian, ordu bietan, Devolver Direct ekitaldia. Eta, gero Wholesome Direct, dala Wholesome jokuena, badakizue, estresa ero, violentzia ero, ez? Hori ez dauken jokuen multzo hori edo orkezpen hori izango da. Eta, hau, enkambio da, baita larun batean, baina atzaldeko 6etan. Hori zera, bai, azkenien... Berez, ordena, ez dugu ipingi temporalki, igual bestia dielako garrantzitsuagoak. Ero dalako, orduan, nili hau ina izamen, Lander? Orduan, hau da, ekaina 8 ordu batetan, baina esaten edo dala ostiraleko ordu batetan. Bai, egize, arrozei ikusu hor. Bale, ni neuan gaizki esaten orduan. Ez, ekainak 8 goizaldeko ordu batetan, gero ordu bitzetan dekogu Devolver Direct, eta gero hartzaldeko 6etan, ekainak 8... Baina izango zen ostiral gauean. Galduten abeiluntzeko kontuena. Bai, ekainak 7, eta gaueko 12etan, bihurtzen da ekainak 8. Bale. Ez que esatenan, ordu batetan, ipentatenan zala, larun bateko ordu batetan. Ez dakitu lehtu ez da, larun bat gauean. Bueno, baina teknikoki larun bat, ekainak 8... Bai, ondo dago lehiatzita, baina nire buruan, txutxu, ez dakizu jendia joaten dela aireportura urrengo gunean buruan bila tala, iguala. Eja pasau, Vale, orduan gero atxaldian ja larun batean daukagu Wholesome Direct, eta gero Latin American Games Showcase, kontatu hau mesedez. Hori zazpira. Bat ez be, garatzai latinoamerikarrak edo estudizioak sortu da bezan 70 bideo joku agintzen da bez, horre argitaletxe potenti dauz, Devolver Digital bera, Raw Fury, Fellow Traveler... Hori zan berotzu, baina Devolver Digital da Devolver Direct itzen da, bai, ez? Claro, baina gero eureko horrenbeste joku deki ez, argitaletxe potente bat horrenbeste joku bat. Danian sartuta dago, ez da? Hori zera, bai. Bai, besteren baten behuztut egongo dala, babesle moduen edo, zake leku denatan dago. Vale. Oso ondo. Eta gero daukagu, sortzitek dietan, Women Led Games Summer Game Fest. Osea, que da, emakumeek lideratutako jokuen fest bat, ez? Hori da, bai, hau Summer Game Festek berak antolatzen da bena da, baina hori bat ez be, emakumezko garatzaiek izango dire ardatza, eurek sortu da esan bideo jokuek eta bar. Horren, nahiko ekimen politxe da, ia zelako joku ikusten dugu zen bertan. Hori da. Eta gero daukagu behatziretan, eske beteta,
Behatziretan Future Games Show Summer Showcase, eta después ulertu bastante esan behar berriz, baina daukagu hori. Future Game Show. Hori da, hau da, Games Radar deitzen da webguniek antolatzen deu, ja honek badorei ez, urte pare bat ditzien ez. Bai. Eta hori zagintzen da bez, 50 bat bideojoku, bertan lehen aipatu dugun Still Waste the Tip, No Rest for the Wicked, sarbide goiztiarran dauen bideojokue, Holstein beldurrezko bideojokue, hainbat titulu interesgarria bertan. Osak, hau bueno, nik nola ez jarraitzen, gero lagurpenak ikuste dutaz, baina ondo goten da, ez, betxete fresketako, dausen jokuek eta bar, oso ondo goten da. India asko orokorrian, Bai. Azkenien, claro, bakoitzak bere leku gure deu, kasu honetan, normalien, antolatzaileek eta bar, indizeri deitxu itzen dutzien animetako, bota zuen proposamenak bidizoak eta bar, da gero jarringo dugu, orduen, claro, horren inguruen, hainbat eta hainbat ekimen desberdin sortzen dira. Oso ondo. Eta, bueno, hau Xboxeko beste hau esango zen handi bat, indietatik justo komentatu dugu indiaizko, eta bain sartzen da Xbox, eta Black Ops 6eko direkta. Eta, bueno, hemen bai, gauza potoluak. Bai, ekainak 9 arratsaldeko 7 ikusteko aukeriuko dugu. Hainbat eta hainbat gauza espero dire honegaitzik, ganera ja filtrazio piloa dauz. Handizena segurenik Doom barri bet jasoko gendule izango zen, Dark Ages izenagaz. Baina Gears of War barrize ikusko gendun, da askoak epatzen dabe ikusi dabenak oso potenti dela grafikoki, osake ia zela kutsiko daben. Baina horrez gain, pasaden urtien ikusi gendu zen Fable barrize, South of Midnight, Abode, hainbat joku dauzor Xboxen aldetik. Nahiko interesgarri. Eta gero bukatzeko, pasaden hastien Call of Duty barrize iragarri bien, Activisionekoak, Black Ops 6 izango da. Eta horren gameplayze lehen aldiz ikusteko aukeriko dugu, bai. Oso, no? Eta gero ja amarretan, PC Gaming Show. Betiko lez, oingoan 10. urteurruna etzen dabe, orduan igual normalen, baina potentetxo izango da. Baina 50 bat bideojoku agintzen dabe, elkarrizketak eta hainbat kontu, bueno, nahiko... Batzutan jarraitu dize dut, eta gonda sustikoren bat edo beste, baina orokorri nintzen da gehiz hau ondoan eukitzeko, zu beste goza batzuk eitzen zauzen bitxartien, horre eukitzeko aurkezpen bat. Vale, Ubisoft Forward, ja izango zen astelenian behatziretan. Hori ze da, honek bai? Horten badek izkusa potentiek, ez? Star Wars barrizedeki hor, Assassin's Creed bai, aipatu gendula aurreko irratsaio baten. Gero hor Splinter Cellen bertxinio barri bete, remaken bat aipatzen izin dabe Ubisoftekoak, orduen bueno, badekiz jokuek erakusteko ingoan, eta ia. Bai, nik Outlast hau ikusteko gogoa ondizia dukat. Bai, ez da. Bai, benetan, dauka gogoa. Horrekorren itxura nahiko da gana Star Warsen izen da beste, bueno, nahiko giro edo garai aproposien da, ez hor Empire Strikes Backen inguruko urtietan dala esango neke. Orduan, bueno, joku desberdinez, horren oitxute gauzia prekueletara eta bar, betxet Star Warsen beste garai baten girotxie nahiko aproposa da. Bai, eta orokorrean, Star Warsen jokua nahiko ondo funtzionatzen da, así que... A ver, ez dakite dan LucasArts dan tira itxendotzana belarritik ero, baina ikusiko dugu. Hori zera. Eta, bueno, eguna zehaztu gabe daukan bakarra, kasu honetan da gure bihotzeko Nintendo maitzea. Eta, ondogan ez dakigu, baina bai komentatu ditugula aurretik pare da gauza, Nintendori buruz, aurreko albistean. Bai, ganera, hori ze, berez, bai ez datute dau, ez da egunik izan, baina seguro egongo dalaz, azkenengo finantza txostenien aipatzen zan, ez? Ekainien egongo zala Nintendo Direct bat. Hori bai, ez dugu ikusko kontsola berri ze, hori ja bai ez datute dau. Switchen oinordeko hori ondino gordetauko dabe. Orduen, 2025 zikerara arte, bestreneko dizen jokuetan ardaztuko dire, ez? Ikusteko izango da, ia kontsola barriko jokuren bat erakusko daben edo ez, suposatxotez, ez? Baina bestela, Luigi's Mansion 2 HD hori agertuko da segurunik. Baina beste goza bat ja erdi bai ez datute dau. Horre, leaker potentienak, insider potentienak jasan dabe. Eta da, Dragon Quest barrizena bide HD berregitzi aipatu gendun pasaden hastien, 3. jokukoa. Baina zurrumur hori apuruet evoluzionein da, eta oin beste goza bat aipatzen da. Ez tala izango bakarrik 3. jokuen berregite bat, remaster bat, baizik eta lehen 3 jokuen bilduma bat berregin je. Osea, goza nahiko potenti izango zen, batez be Japoniarrantzat, ganera Akira Toriyama ilostien
ez? Bera omentzeko alako bilduma potente barri beturtetie oso poletxe izango zen. Eta hori izango zen bentset direkteko momentu solan iragarpenik handizena, gero ibili dire batzuk, zurrumurro bototen hor, hainbat proiektunak, horra aipatzen da Edward izeneko joku bet, izango zala segurenik Zeldan remaster remake barriren bat, ez dakigu kontsola barrireko edo ingorako, Splatoon barriren bat baipatu da hortik, orduen ia zerdeko Nintendok eta ia erakusten da hemen bai, ze bentset oinoko asko faltera kontsola barri zehiltzeko, gogoratzen dutxuet 2005ko lehen iruilekoan estreneko zala. Orduen bitxartia, neure joku ebir dugu bai, ze momentuz Luigi's Mansion eta ez dau besterik. A ber, zer erakusten da, zeo zeukiko da, nire ustez. Bai, seguru baietz, azkenien urteko aurkezpen potentienetariko izaten da, osak, nik uste baietz. Eta bentsa generazioa izteko, tartian zerin bia da ben, eta ikusiko gu, ez? Planak haber ikuste jakuen puskat. Bai, beti epatzen dutena, nik uste baten ikustia, Zelda Wind Waker eta Twilight Princess HD horren, Wii Urak urten zirenan, abertzino barri zen zutxerako, jo asko merezidu dabe, eta Wii U nor astute geratu ziren. Hori da. Bueno, denbora gaitik esaten dut, igual pasatuko ga urrengo albiztera? Bai, perfecto, oso adoz. Egizea, dozen eguneri begira jarri garela, aurkezpen pila ongo dire, baina aurkezpenan sasoize, hasi da ja, pasan hastien PlayStationek maiatzeko aurkezpen desiratu horien ban, lio pila gozire, zurrumurru piloa, ze Jeff Grubb, kasetari eta insiderra horregon zan, jotasu esaten, maiatzien egon zala aurkezpen bat, bai ala bai, jentiek etxon sinesten eta bar, eta azkenien gogunetan bai estatuta segiduen bien. Hori bai, estan izen PlayStation Showcase handize, hori espero gendun askok, horren ordez State of Play txikiza huen bien. Normalien ez dizela izaten horren potentiek edo horren intezgarrizek, baina egiz esan nahiko joku potentiek bildu bi esan ordu erdiko aurkezpenien. Lehenengo aipatuko dugune azkenerako itxibiena izen zen, Astrobot barrize sortzen dabiz, Team Asobi Japoniarrako sortzaileek. Ez baduzun ezagutzen Astrobot bera izen zen, aurretik VR joku bete ukioan bebai, PlayStation 4ako, eta hostien, PlayStation 5agaz batera estrenesan alako joku txiki bat, DualSense mandoan, ezaugarri berrizek ezagutzera moteko, ez? Baina asko guztezan, oso joku politxe eta onazan, eta hortik ja atako dabe, benetako joku handibet esango dugun, ez da? Plataforma joku izango da barriro, oso grafiko potente egaz, trailerra ikusteko aukeri badeko zuen, ikaragarriz da, kristonen ritmoa deko, geuse pillo agertzen dire, hasta keribet benetan, grafiko kibe bai. Eta ganera, PlayStationeko eta kontsolatan urten dizen beste hainbat marka edo frankizatako pertsonaizak agartuko dire, ez? Hor ikusten dire Nathan Drake, Kratos, Shadow of the Colossuseko Wonder, alako robot itxuriegaz, oso politxo orokorrien. Eta dati diko bai, iraiak 6 estreneko da PlayStation 5 kontsolarako. Jode, nego ikusten justo, ez? Gara ikusten gu pantaian trailerra, eta espektakularra moten dago, eta gainera, ez dakit, oso familiarra bezala, ez? Oso zurixa, eta hori be igual ondo etortze jako PlayStation eolako batzuk eukitzea. Bai. Así que egokia moten dago, ez? Zango dugu zentsu baten, plataformero bat, bai, Super Mario bat bezala, ez? Hori zegoen azate, PlayStationeko Mario dala gitxigora, beraz, da? Hori da. Oin urte batzuk Sackboy izen zan, Little Big Planeteko eta bar, baina hori ja puru eta astute geratu da zoritxarrez, nire guzti daten, baina, oin Astrobot hau dekogu oso itxura politxeko labe, bai. Jo, bai, benetan. Oso ondo. Horregaz batera, State of Play aurkezpen honetan ikusi gendun Monster Hunter Parrise, Wilds, eurreko baten, uste dut izala The Game Awardsetan igual, ikusi gendun, lehenengo trailerra izango zana, baina hengoan jokagarritasun apuruete ikusteko aukeri dugu bai, oso potentie, Re-Engine erabiltzen dugu grafikoki eta kriston itxurideko, gane hor monstro barrizek ageri dire, oinartien ez dizenak egon, gero garatzaileek eskau komika aipatzen dugu mundu bizi bete egongo dela, klima aldaketakaz, misio berien armas aldatzeko aukera, oinartien ezala osoikoa eta bar. Baina, nik uste dut, nina oso Monster Hunter salie, baina betiko jarraitzaileek zoratu biherri nago ditzela honegaz, zikriston itxurideko.
Bai, benetan, lehen komentatzen gana, ez? Monster Hunter badauzkala batzuk igual cartoon rolloera, dibujo, ez? Eskribizunak izango balira bezala, eta beste batzuk hiperrealista, ero, ez dakit, bentsat, grafiko aurreratuenekin eta hemen dauko golako superprodukzio bat, Capcomekoa, eta, ez dakit, itxura politxa, nibe egitza esanen naiz ibili Monster Hunterretan, baina beti atentzioa emondozte, baina nik ikustatena da asko dela hori, ez? Kooperatiboan, lagunekin, ordua sartu. Bai, hori da, honek badeko kutsu hori ez, denbora guztizen antzeko misioak errepikatzen egotien lagunekaz, saltasun egotzen doan bitzartien, zure armak eta armadurak eta barro hobetzen zoaz baliabideek lortute. Kutsu hori deko, baina jentirezko guztiako, batez be hori lagunen artien jolasteko. Eta bueno, Monster Hunter Wilds hau 2025 estreneko da, oineko osteko data zehatzik, baina PlayStation 5erako zein Xbox Series eta PC-erako jasoko dugu. Bueno, orduan ja, esan leike ja, generazioa pasatzen da bilela, ez? Bai, kostiako, baina... Bai. Ja, bagabiz ikusten plataforma barrizterako joku honek. Ia Switch barri horrega zepazetan dan, euren parera altzen dan gitxi gora bera, edo apurret bera, eta orduen joku batzuk bai, beste batzuk ez. Benetan naiz eta izan merkia bat nahi dozuna, esa impotentia generazio erdixan sartzen dan makina bada. Orduan igual horrek kompensatko eta pixkat, ez? Hori ikusiko. Oso bai, ez? A ber, azken paseko da, Switchegaz pasean moduen, ez? Igual hori ikusten zen de repente The Witcher 3 bat, horren port bat Switcherako, eta soratu itxiz dutzule. Baina gero beste joku handi asko, zirela altzen azkenien portietie lio bat zalako, do Switch zuzenin zalako gai horretarako, ez da. Hori da, oso ondo. Bai batu got, norbaitek dino Infinity Nikki bideojokoa aipatzen dugu, egon zala State of Play-en. Sartun bestotein hemen albiste honetan. Ze alako gatza joku modukoa da, baina orokorrin bai ikusiot, sarietan, bueno, jente nahikori guztiakola da alako, bueno, neska gaztieri zunduta egunaz, norbaitek aipatzen da bena, batez be, bueno, alako neska politxegaz, feiri estiloko esango dugu, untxatuzte burue argitaletxi mangana, baina, bueno, alako, apurbete sorgin edo estetik izango dugu, nahiko joku politxe orokorrien, grafiko politxekaz, eta sukaldaritza eta bar beste bat elementu batute. Kanpoan itxiot, ze gatza elementu horrek guztiz atxera bota doztiela esan biherrot orduen zau. Bueno, ikusi badu zuen, Infinity Nikki deitzen da izango zan azkenengo joku estren zana State of Play honetan. Orduen bestikaz jarraitzute, sorpresarik handizenetarikoa, susteko handizenetarikoa, bai alde honetik, bai alde txarretik, Concord izen zan. Hau ezagutu genduen pasaren urteko PlayStation Showcaseien, olako taler cinematiko lagur bategaz, eta oingoan erakutsi dabe jokagarretasunez gameplay izango zana. Lehenengo cinematika bat erakutsi bien, olako Guardians of the Galaxy estiloko talde bat aurkezten dozkun, espaziozeko abenturakaz eta bar. Eta gero hostien hasi ziren, gameplayzen esogarrezek zehazten. Eta apurbet, bueno, esan espero gendune cinematikiegaz. 5-5 partidak izango dire, olako heroi tiro joku moduko bat izango da. Destiny edo Overwatch estiloa esango dugu, ez? Hirugarren pertsonan, bakoitza bere abiliezizekaz, bat abestin kontra ebitzen taldeka, eta bar. Orduen, itxura politzeko bai, baina ez da askok espero biena, ez? Trailerra ikusitzen. Eta, ikusin berko batzena urtetan dan. Abuztuako 23 estreneko da, PlayStation 5erako eta PC-erako. Eta, bueno, apatu da nolan berezitasune da, taldeko kide desberdinek ezagutzen joango garela, uste dut, asteroko cinematika desberdinek, astero olako cinematika txikitsu bete estreneko dabe, pertsonai desberdin baten girotute izango dana, ezta? Bai, esan bian, trailerretan ikusten dien pertsonaiak ez dakit, ezagunak egite jat bezala, ez dakit aktoriak ero dien, ezagunak, baina... Ez dakit, niko lograuta dago cinematikena, esok esaten dozuna. Cinematiko zonden jau, bai. Steameko bideoa bezala, ez, joko bat iburuzkoak. Gameplaya ikusi, edo Steameko bideo bat ikusi, ez que zer ikusirik. Oso zaila enteratzea, jokua zeri buruz dan, eta zela ze mekanika daukan, ez? Eta azken finean, jolasteko orduan hori oso importantia da sartzea. Cinematikak bai, baina bai, hori, azkenin emote dutxin horri zengo zela jokalari bakarrantzako alako historiez betetako jokue, eta hori, mindik inara bez. Gente askori guztoko dagoela, ez? Alako 5-5 jokuet, magiakaz, eta misiñokaz, eta bar.
Baina orokorri irakurri zentena sarietan izan da, hori, alako decepzio puntutxu bat esango dugu. Hori da. Bai. Espero baldin badozu Deathloop roloko historia bat. Eta igual Overwatch bat, ez? Topatzen dozu, ez dakit. Bai, hori ze. Aurrera gaz beste joku batega, soingoan saga mitiko bat, Omega Forcena eta Koei Tecmona. Ze Dynasty Warriors bueltan da, Origins Legendan bideojoku barrizegaz. Betiko atopeko bertan, Musou borrokak, hau da, lako bi armada edo geizan arteko borroka raldoiek, ez? Eundaka txarrilko duguzela partida bakotxean. Baina esan behar da, tal grafiko eraberretu ikusko dugule, eta orokorrien oso ikusgarri zemoten dugu, alako eraikinik apurtzen, eundaka edo milaka etxai borroka bakotxean, oso txurosoa. Eta ia zer dakarren, 2025erako prest egongo dala dinoie, PlayStation 5, Xbox Series eta PC-erako, barriro, egungo belaunaldi honetarako. Sobrao, A ver, ya igual gure grafikak eta ja honek iaztitxo aguantauko. Dirik ez bentzet. Bai. Hemen ja beste planteamentu bat, Baina sorpresari koñoko, puñeta gotago. Bai, bueno, ni gainera naiz oso museo salia izan sekula. Ni bez. Guzte da, baina bota dentaz ordu pare bat eta ja astute geratzen dira normalien. Bai, Devil May Cry eta honek ez ditzuzu pasatu. Horre bai, baina horrek ez diz berez museo hor jagan slash gehiago dire, beste kutsu bat ekie, bai, honek izango ziren museo, azken dien One Piece Pirate Warriors, Hyrule Warriors teldanak, adibidez dino oso ondo dagoela persona bostena, Strikers, ze dala museo bat, baina aldi berien personako historiko, mekanikak eta barbiltzen duzela, beste kutsu bateko, visual novela nabe bai, orduen desberrintxu dala dino zait probeko dinozia. Oso ondo. Aurrera goaz, beldurrezko joku mitiko bategaz, ze Silent Hill bin remake barriro agartu zen, onerako da txarrerako, State of Play honetan. Lehenengo alako trailer cinematiko modeko aterako txibien, nahiko eskasa itxura baten. Baina State of Play hostien egon zen Konamik antolatuniko Silent Hill Transmission aurkezpena, eta bertan alako 16 minutxuko jokagarretasun bidiz erakutsi bien. Itxura apurtxu beto bi hau egaz. Silent Hill 2 azkenien da sagako jokurin maitatuena, zalantzari parik. Eta Bluebird Team sortzen da bilen remake honek basteko horren besteko itxura ona, zoritxarrez. Baina, ikusko dugu, urriak 8 estreneko da, PlayStation 5 eta PC-en, baina momentuz, kritika nahikotxu jasotzen da bilela esan behar da. Gogoratzen ez beldurran faktore hori etzala inbeste esplotatzen, originalian bezala, eta hor kritika batzuk egon ziela. A ver zitzen da, ez dakit. Gainera, olako gauza bat, dala kulto eskua azkenean, remake bat asko zaindu da originalan kutsua mantentze aldera. Eta bestela asko betu behar dozu. Bai, nik uste hori ingo da bela, segurunik, kutsu hori mantenduko da, baina, klaro, Silent Hill bigaitxik espero duzu izetie, hori grafiko aldetik top, super sanjute egoti dana, eta zinen ez da joku luziez, Horrekorien Silent Hillek eta beldurrezko joku izanak neko laburtzu dire, orduen, espero duzu, hori grafikoki edo girotxa aldetik izetie kristona, eta honek momentuz ez dugu sentipin hori helarazten, ez dakitzik, gero ikuske dugu. Ados, oso ondo. Ia saga mitikoak atxin izten duguz, eta estudio txinatar batek, sortzen da bilen, RPG aventura batera igaroko gara, Where Winds Meet deitzen da, eta dalako fantasiasko Sekiro txinatar bat, orokorrin oso ikusgarri, oso itxuruna dago esan behar da. Gogaratzen dozte zentsu baten, hau Black Myth Wukong, hainbat biderrez ikusi dugun Sun Wukongen bideojoku hau. Eta, ostras, grafikoki aztakeri bet, girotxi ebe oso politze, txinan azkenien girotute, bere mitologiako elementu ukaz eta bar. Eta jo, kiston itxurie, bedrez, betan estrenesan PC-erako ingitxi, nik iztot ezagutzen izen. Horrek usarraroa dau, ze oine netizen webgunien PlayStation posterako bakarrik aipatzen dabe, naiz eta PC-en egondan beta hori, orduen horreztak eze paseko dan azkenien. Baina azteko argitaratxe datarik ez ezebez, osak ia nos ikusten dugun bideojoku itxuroso hau. A ber, bai, lore aldetik bentzat potentia moten dau. Bai, ia ikusko dugu bentsate. Kaspa erraldoi horrekin erasotzen eta... Bai, daneti dago, oso ondo. Eurengo bideojoku betxinatarra da, honek
berez kriston itxurideko Ballad of Antara deitzen da. Bai, olako Sekiro ez, baina Souls-like estilokoa dala emoten deu, pertsonaia desberdinek kontroleko dugu, olako fantasiasko mundu oso itxuruso baten. Grafikoki ondino potentiago edala emoten deu eta dana, egiz izan, kriston itxurideko. Baina, gero hostien jokuri buruzko gauzak irakurtzen, hor txaskotxu erundot, zantzadanez, izango da free-to-play bideojoku bet, eta pertsonaizek erosten ibiliko gara, lako mikroordainketa pila hauko duzela moten dugu. Orduen, ez dakiz espero, trailerrien ez dabe alakorik helarazten edo aipatzen, baina, bueno, ikusko dugu, 2025 argitaratuko dabe, PlayStation 5 kontsolan. Jo, benetan, Doka itxura ona, baina, a ber. Jo. Bai. Kriston itxuriko, grafikoki astakeribe da, girotze superpolitxe deko orokorrien, baina, bueno, pena bat ikusko dugu jaslan amatzen da. Aurrera. Marvelegaz jarratxiko dugu, Marvel Rivals berriro agertu da, Netizen eta Marvelen Overwatch klonadana, ezta. Bere espezerako iragarritxe egon zan, baina State of Play honetan PlayStation posterako bertxino iragarri dabe bai, beta etxizeuko dugu, ustaien abiatuko dabe, eta bueno, pitxartien eroi barrizek erakutxe dabe bai, Venom agertzen da, Adam Warlock, Marvelen saliek ondo ezagutuko dabe zen eroizek, eta orokorrien bada 3. pertsenako Overwatch bat, oso gauza honak irakurri dotaz, baina egize dabe bai, eurrekoan probedaben beta etxize, influencerrari eta eduki sortzaileri bideratut egon dela, orduen, enaz askorik fidatzen bez, gura hot nik neu probe. Adibidez, bidizotan ikusten da, bastakitz kolpiek edo ez tekila horren beste inger, hor feedback bat falte da, baina itxura oso politxedeko orokorri noran da, estetikoki edarra da, Marveleko alako pertsonai oso estilizatuak agertzen dire eta bar. Kartunera bizkat, pintauta, oso kolore markauekin, benetan artistikoak oso politxa, eta Overwatch eta estilo hori gustatzen jakon handako aukera edera. Eta, karo, supuestamente olako eroi batek kristonetako impactuen behar da, baina, karo, egongo balitz alako indarra daukan baten bat, eskenien partidea zei esango esan mantentzeko, ez dakit. Baina hor ikusten da, igual erabiltzen da bela alako ultimate erasoren bat edo beste, eta olako injarbako izpizek dire, ez dakit, zozer falteako hor, benetan injerra transmititzeko, ez dakit. Berez, asko erakartzen dozte, ni Overwatch pila guztia date, naiz eta zen, ez da nire estiloko joku, baina Marvel honek be, itxura politzeko orokorren, ikusko dugu ia petakas eta hobetzen doa zen, eta zelen amaitzen da. Osando. Urrengoa bai, azkenik aldugu bai ezatu God of War Ragnarok PC-era alduko dela, iraiak 19 estreneko da eduki gehigarri danakaz, horre Valhalla DLC, doako DLC estrenezan oin gitxi, eta hori belduko da PC-era. Betiko bekuntzakaz desblokeatutako irudizentazie, gainizkalatze teknika barrizek, pantaila ultra zabalantzako euskarritze, betiko kontuek. Baina pega edo oztopo handi bat baipatu behar da, PlayStation baiztatu dugu ja, PlayStation Networkeko erabiltzaile derrigorrezkoa izango dela PC-ko urrengo portanatan. Eta, honek zer dakar, ez da bakarrik datuek bilduko da bezala, eta kontu hori dana, baizik eta hainbat herrialdetan, ez dakitzen da 80 edo bat izen, joku ezingo dala saldu, eta orduen jete asko horretaz kesatzen dabil, ez? Euren jolasteko bide bakarra piratiti izango dela, Sonic ez da belako PlayStation Network hori herrialde horretan. Ero VPN-ak, baina zailtasun hori zertarako, ez? Ez dakit, ez dut ulertzen. Azkenien oso ondo joan daki PC-ko aventura hau, oin gitxi estrenan Ghost of Tsushima oinarteko jokurik salduena izen da PlayStationena, azikerarik honen aukideu. Eta orokorrien eurriko joku danakaz superposik agertu dire PlayStationekaz, PlayStationekoak, salmenta danakaz. Orduen, azkenien da tiro bat emotia enkan, zetinuzu, jode. Superondo ibligara baina hartien, da hain keja pilo deko guz, txorrada honega itzik. Azkenien datuek saltzeko beste enpresa batxuri, eta ez da. Bai, Helldiversen roi eguala, baina... Hori da, baina ongoan derrigorrez eta jokalari bakarrantzat ganera joku... PlayStation Network ez da ben bier joku baten. Hori da. Gose barin ikusko dugu bai, PlayStation Networkena Until Dawnen, PlayStation 5 eta PC-en estreniko dan belduruzko joku honetan, dala PlayStationena bai, berez Supermassive Gamesek 2015 Play Laurako kalderatu eban, eta oinolako remaster remake moduko bat helduko daku udazken honetan. Vale, nahi badozu ja pixka denboraz justo gabiz, eta pasatzen ga... Bai, bizkortxua pasatuko ga.
Bukatzeko State of Play honetan erakutsi duzku PlayStation VR-ko bi bideo joku, Behemoth detxetan fantasiasko lako joku itxuroso bat, eta horretaz gain Alien filmen unibertsoan girotzen dan Rogue Incursion, oso itxura honagaz bizek. Oso ondo, eta gainera emoten dago erabiltzeko aukera emoten dagoela VR-en baliabideak, azkenean hori da politxa, nire ustez. Osa, ez jolaztea joku normal bat, ikusten esa kontasuna, baizik eta erabiltzia, ez? Bai, hori da, azkenien nabaritzi da, mundu bizizizetie eta azizetie alako leku estatiko batzuk, nun bai, padoz elementu batzuk VR-gaz, baina apurete dinamismo gehiago goti zentzu da, eta. Eta bukatzeko Path of Exile 2 ikusi dugu bai, dala alako Diablo estiloko RPG joku oso desiratu bet. Jakin gendun PC-erako helduko zela, baina oin kontsolatako bertsina bai estatu da bai. Eta sarbide goiztierra hauko da bela, 2004 bukaeran helduko da, kontsolatara zein PC-era. Bai, hau da milaka eta milaka ordu sartzeko joku bat. Bai, ganera grafikoki oso potenti da, eurrekoak lehenengoak jente pila batu deu, osak gogo asko honetarako. Ia ba. Oso ondo. Eta gero pare bat albiste labur tita, bate Baldur's Gatena. Bai, gaur jakin dugu modantzako euskarri ofiziala jasoko da bela irailien. Oso berri emona moten dugu, baina lan dabe izango da euskarri ofiziala bai PC-erako zein kontsolatarako. Eta zentzu horretan oso mugatute helduko dela moten dugu. Adibidez aipatzen da, ezingo dizela maila barrizek sortu edo cinematikak aldatu. Osa, gehiago dela elementu estetikoak sortzeko edo aldatzeko modantzeko euskarriz. Orduen bai ikusko dugu. Ja. Bai. Horregaz batera, PlayStation VR 2 aipatu zen dugu, untxe momentuen. Eta ja, PC-erako euskarri ofiziala noiz helduko da ezagutu dugu, abuztuak 7 estreneko da. Alako moldagailu edo adaptadore berezi bategaz batera, 60 euro balizoko deuz, orduen, erosi berko dugu, espadeko guzen ja, PSVR bionek, okerizpanagoen 6 euro inguru balizo da bezala, gehi adaptagailu hori beste 60 euro. Azkenien PC-en jolastu elezeteko, PC-ko jokuetan, ez da bezaipatu PlayStation VR 2ko esklusiboak. Baina bai izan dabe, ez da alduko ezaugarri guztizekaz, berez PlayStation VR 2 eukitzen bazen hainbat gauza interesgarri, kanpoan geratuko dire, zingo dugu erabili ordenagailuen. Orduen bazentzu horretan, penie, ze adibidez HDR edo begizik jarraitzeko ezaugarri ze, kolpe, olako trigger adaptatibo horrek eta bar, kanpoan geratuko dire. Zirela, azken finien horren berezitzen bazen elementuek. Orduen bai, ikusen biko dugu, zelan fotzetan daben, ia komunidadiek horretanak sartzeko aukeri dekon, ez dakitz. Bai, eta ikusten daia grafikoak eskatzen dabena ja gutxienez, ez? Minimoa da GTX 1650 bat. Así que, ja potentillo doi hau. Ja, ba. Bai, jate horren beste iruditzen PS egiz izan, ez dakitz. Bueno, nik ez daukat, zugu daukazu. Ez, nire gotena da azkenien bedatzen dara 50 bat, honen parera geratzen dela gitxi gora bera, osak esan gutxut, bedatzi urteko ordenagailu beti zen da, horregaitxe bat, ez? Bai, esaten da, baina, bueno, ja ikusten dela generazio aldaketa azkenian. Ze erak botatzen ditxe generazioak aurrera, baina, karo, orokorrean aldaketa gauzatzeko, ez? Exigentzia egon behar da, esaten gehan bezala kontsoletan, eta hemen ja ikusten azten ga, hori da esaten nahi dutena. Bitzalantzari parik, azken finien, bakizue, gaur hongo VR jokuek asko eskatzen dabe orokorrien, eta horren mogitzeko ordenagailu. Bai, edo zeinak erosten dabela oin grafika bat, 2060 bat tokauko jako parian, baina, bueno. Horize da. Eta, bueno, azkar bukatzeko, eurreko saio baten aipatu gendun Valven bideo joku barri ze, Deathlock deitxuko dana, hainbat filtrazio egon ziren horren inguruen, baina antzadanez, Valvek ofizialki marki erregistratu deu ja, osak, aldugu pentsa eurrera doala eta kaleratzeko asmoa dekiela, ez? Badakigu Valvek hainbat tema proiektu bertan bera izten duzela, alboratute, baina bengoan emoten deu benetako joku baten bilakatuko dala. Shooter, ez da? Hori da, eroizen tiro joku moduko bat izango da, orduen iazlan urtean da. Eta bukatzeko, bakizu hemen Steam Deckan oso sali garela, orduen antzeko gailuek be jarratzen dugu zela. Asusek bere ROG Ally barrize ofizialki iragarri duia, ROG Ally isa deitzuko da. Eta, batez ben nabarmentzekoa da, baterize bikoiztuko da bela,
eta horretaz aparte, beti egon diren bat kesa garantizen inguruen, zantzadanez Valvek, Asusek esteko olako soporte ona esango dugu, eta hori aldatzeko asmoa agertu da bai, ze jentie orokorrien askok esatu da horren inguruen. $800 estreniko dala dakigu, osake, bueno, ia zelan urtean dan. Orokorrien handitxo izango dela moten deu, disko gorra handitza haueko dabe bai, rama hauetu dabe bai, orduen orokorrien eskuko pezin aldetik potentien izango dela moten du. Bai. Bueno, ondo, kompetentzia sektore honetan, pero maila honetan interesatze jago, así que aurrera. Bai. Ba, ez da gitzen, nahiko potentia joan dala. Dana albisteak, oso saturatuta, eta gauza askokin ekainerako, aukeratzeko moduan. Así que... Bai, eta datorren hastien euko dugu komentetako aurkezpenetako kontu danak, osak eurre datzera biliko garela suposatzet. Hori da, oso ondo. Bueno, eskerrik asko Lander, kistonetako lan hartu dozu, bai komentatzeko aurrekoak eta prestatzeko datosenak, así que esker mila eta eskerrik asko baita entzuten zareten eta entzungo dozuen guztiei. Hori zera bengoan txatien jente nahiko txibila komentetan, osak eskerrik asko, barriren bat edo beste heldu da labi ikusten dugu, osak hori ze, urreko baten gehiago. Hori da, mila esker eta agur. Ondo bili, agur.